Kaixo, Ongi etorri Jado TV-ko magazinera. gu DBH-ko laugarren mailako ikasleak gara. Beraz, hauze da gure azken ikasturtea Jado. Eta, aurten ere, berrikuntza batzuk izan baditugu. Bai, eta ziur gaude horietako batzuez ohartu zaretela jada. Eskolan badugu logo berria. Jado geltokin eraikuntzaren alde bat eraitzi dugu eta errokodromo bat egin. Eta Jado tartangan koloreztatu dugu kanpokesia. Bai, hori guztia kontatuko dizuegu. Eta horretaz gainera elkarrizketatxo batzuk egingo ditugu. Eta, nortzuk dire elkarrizketatuak? Bada, lehen hezkuntzako ikasleak. Ale, bagoazen gure lehen berria, gure logo berria da. Ikusi duzue, zein da aldaketa nabarmena? Zer esan nahi du irudiak? Bada, hori guztia Anitz Agirrek azalduko du. Logo berria egokituta dago garai honetara, modernagoa eta biziagoa da. Dena dela, bi ezaugarri nagusi azpimarra ditzakegu, ikonoa eta kolorea. Alde batetik, ikonoak eskola, familia eta ikasleak irudikatzen ditu. Elkarrekin agertzen dira, hezkuntzan oso garrantzitsua delako eskolak eta familiak elkarrekin lan egitea, guk ikasleok aurrera egiteko. Elkarlana irakaskuntzako printzipioa da, eta Jadon azpimarratu nahi izan dugu bere logo berrian. Logoaren aldaketa nabarmena koloreetan dugu. Jadoren koloreak beti herriarenak izan dira, zuri urdina, eta hauek bezalaxe, berdeak lotzen du Jado Erandiorekin. Martiartoraino berdea da kolore nagusia gure paisaian, baina horretaz gainera gure auzoak bi muga natural ditu. Alde batetik itsasadarra eta bestetik inguratzen gaitu eraztun berdeak, 3 gurutzetatik kukularraraino heltzen dena. Beraz, Jadoren logo berria gure paisaian ere inspiratuta dago. Eskerrik asko, Ane. Eta Jado geltokiko beste bat alde batera joango gara. Hantxe baitugu, handeraz la eraizpenaren horma irudi berriaren eta errokodromoaren berri emateko. Hementxe dugu ikasturte honetako beste aldaketa bat. Zerbait berez ikusi duzue, parte zaharra non dago. Eraitz egin da, baina arkupea mantenduz eta behean horma irudia egin dute. Eta zer da horma irudien ikusten dena? Lan honek gure historia islatzen du. Gaur egungo Erandio ezin dugu ulertu itsasadarrean eta bere ertzetan 19. mendetik sortutako jarduera ekonomikoa barik. Enpresak sortu, Altzaga eta Estrabudu auzoak bereziki hasi ziren eta beraiekin batera Jado. Beraz, gure sustraietara begira dagoen horma irudia dugu. Eta beste alboan, hain justu, errokodroma egin dugu gure espazioa aprobetxatuz. Bulder moduko ariketak egingo dituzte gure ikasleek. Poliki-poliki, eskaladan ikasi eta jarduteko. Eskerrik asko, Ander. Eta zer irudituko zaie horma irudia hau gure ikasleei? Zer deritzozu lehen hezkuntzako 5. mailako ikasleekin galditzeari? Ederto, bere lehen ikasturtea da Jado geltokin. Ea zer kontatzen diguten eskolaz? Bai, Leire Baiangat beraiekin dugu, aurrera Leire. Hementxe nago Markelekin eta Nararekin, beren lehen urtea da Jado geltokin. Orduan galdera batzuk egingo dizkiogu nola sentintzen diren jakiteko. Kaixo, nola sentintzen zara ikasturtenetan? Indarrez beterik? Oso ondo sentitzen naiz, indarrez beterik etorri naiz. Eta patioan egin duten horma irudia gustatzen zaizu? Bai, oso polita da, Erandiok irtzen delako, eta Itite Giler erremolkadore batean lan egiten zuen, eta horrek posten nau, horrela gogoratzen dut. Zer iruditzen zaizu eraikuntza hau? Polita alda? Oso handia, oso erosoa eta oso polita. Eta zer espero duzu ikasturte honetatik? Ia oso zaila ez den, asko ikastea espero dut, eta irakasleekin ondo moldatzea. Hemen lagunekin oso ondo pasa egiten dut. Eskerrik asko gurekin egoteagatik. Eskerrik asko, Leire. Eta orain bagoaz Jado tartangara. Bertan, kanpoaldean, Gontxalariz mendi dugu. Ba hemen, Jado tartangan esea koloreztatu egin dugu. Lehen kolorea berde soila zen. Eta orain, ordea, ostodarreko koloreak ditugu. Hobe da bizitza kolorez ikustea. Gainera, esea koloreztatu dugu mezu polit bat bidaltzeko. Aniztasunaren mezua. Gure gizartea anitza da. Pertsona guztiok ez gara berdinak eta ez gara izan behar. Anustuasunean, hasi, esi eta bizi nahi dugu Jadon. Eta nen arira ea zer esaten diguten gure ikasleek. Goazen! Kaixo, hementxe gaude Aioitz, Alasne, Inigo eta Naroarekin. Zer moduz? Ondo! Gustatzen zaizu eskola? Bai! Zergatik? Oso divertigarria da! Ikusi duzue kanpokosia? Bai! Zein da zuen kolore gustokoena? Urdina! Urdina! Morea! Gorria!
Eta hau guztia izan da, eskerrik asko. Agur. Eskerrik asko, Gontzal. Eta hau izan da guztia, Jado TV-ko magazinean. Ikasturte honetako aldaketen zergatia hobetu ulertzea espero dugu Jado TV. Hurrengora arte, Agur.